Arratsaldeon, ongi etorri. Iparraldea bertan, bigarren ekitaldi honetan, iparraldeko gizarteak, akaso hogeigarren mendean, eta akaso mendebalde osoan mundu aldatu zen gerra horren berri izango dugu. Txikitandik, iparraldera jotzen genula eta harritu egiten ginen, herri txiki horietan ikusten genitunean olako monumentuak. Hildakoen, gerra hondian, hildakoen aldeko monumentua, eta ikusten genuen nola zan posible, herri txiki horietan, abizen bereko hainbeste lagun hilak suertatzea gerra horretan. Eta ziklo honek baldin baditu 13 urte, behin baino gehiagotan aditu izan diegu nola, suntxitu egin zuen gizarte ura gerra hondi arek. Nola bide batetik, akaso zituaian frantzez bihurtu zirela, tamalez gerra horretan semeak galdu zituzten familioiek. Eta horretaz pixkat sakontzeko, mende horrena den urte honetan, gurekin dago Eneko Bidegain, Benafartarra, momentu honetan Arrasate Mondragon Unibertsitateko irakaslea, kazetaria, idazlea, Salvador gure bersolariaren leinu berekua, eta berso jokatuetan izan da epaia ere. Mila esker gurekin egoteagatik eta gai honetaz jarduteagatik. Eta zuek mila esker etortzeagatik. Mesedez, mugikorrak estali edo soinuak kendu. Nahi duzunean Eneko. Hai, mila esker jokazpen horregatik eta mila esker zuei, ona etorrik entzutera. Aipatuko dugu orduan duela 100 urte hasi zen hasi duela 100 urte, baina bukatu duela 86 urte, 4 urte eta pixka gehiago iraun zuen gertakari lazgarri batez hitz egingo dut orain ordu honetan. Hemen ikusten duzuen hasiko gara pixkat lekuak erakustetik, Lehen Mundu Gerra 1914ko abuztuaren hasieran lehertu zen, abuztuaren bian abiatu ziren Euskal Herriko milaka lagun, 18 urteetik 49 urte arteko gizon guztiak deitu zituzten gerlara, Alemaniaren aurka Frantzia gerlan sartu zelako. Kontestua pixka bat gogorarazteko, Europako kontestu hori, Austria-Hungaria zegoen alde batetik imperio nagusia, Alemania beste imperio bat, bioiek elkarren aliatuak ziren, eta Serbiarekin hasi zen gatazka bat, edo lehertu zen gatazka bat Sarajevon atentatu bat izan zenean, 1914ko ekain bukaeran. Eta hor, aliantzen sistemaren bidez, eta hor, aipatu beharko litzateke 19. mende bukaerako nazionalismoen iratzartzea, estatu handien imperioen eta garai hori, aliatuak bat bestearen aliatu eta bestearen aurkari, eta bueno, abar hori nahi zortaz hariko gaur, Euskal Herriko ikuspegitik kontatuko dudalako, baina kokatzeko pixka bat Alemania eta Austria-Hungaria alde batetik ziren indar nagusi, bi indar importante, eta haien aurkari beste hiru indar importante, Errusia, Erresuma Batua eta Frantzia. Eta bo, beste hainbat indar ere, bai benen hoiek nagusiak. Eta Frantzia gerlan sartu zenez, Alemaniaren aurka bereziki, Euskal Herriko, Ipar Euskal Herriko, 49 urtetik beherako gizon guztiak gerlara deitu zituzten. Eta holako leku batean egon ziren hilabete anitzetan euskaldun, milaka euskaldun. Hau berez da izen edera du, Anderen Bidea, Chemin de Dame frantsesez. Baina leku hortan izan ziren gertakari lazgarriak, eta leku hori berez gerlaren kontakizunetan leku ezaguna da, baina euskaldunentzat are ezagunagoa euskaldunak hor egon zirelako. Nolako lekua zen? Importantea da ikustea, hemen argazkia hau hartua da, hain zuzen
Anderen bidea deitzen den bide horretatik. Bide hori goi lautada batean dago, baina handik bera, 50 metro berago, dago hemen argazkian ikusten den beste lautada zabal hori. Eta argazki hau hartua den lekutik, han zeudenek dena ikusten zuten. Han berean zegoen guzia ikusten zuten. Nun ziren euskaldunak, hor, euskaldunak, Frantziako armadaren baitan, nun ziren, berean, hor, bereko zati haietan ziren. Eta argazki hartua den tokitik, toki horretan zeuden alemanak. Aski zen gauaz, soldadu euskaldun batek aski zuen zigarro bat piztea gauaz, alemanek ikusten zuten. Eta segidan bombak botatzen zituzten gainera. Edo egunaz joaten baziren, horko erriska, ikusten den erriska hortara hurbila, ura ere behar izaten zutelako, edateko, lubakietatik joateko, hurbila joaten zen edo zein, hor goitik alemanek ikusten zuten, eta hasten ziren tiroka edo bombak botatzen. Hori da tokiaren deskribapena egiteko. Importantea da, zeren eta testuetan irakurtzen dugunean ez dugu ongi irudikatzen. Badakigu gerla hori lubaki gerla izan zela, lubaki batean zirela alemanak, bestean zirela frantsesak, eta gero beste aldean errusiarrak eta alemanak adibidez, baina lubakiak parez pare, baina lubakiak non kokatuak ziren hori importantea da erliebearen arabera. Eta erliebeak sekulako eragina du kasu horretan. Eta han berean ikusita ulertzen da. Nolako tokira joaten ziren? Lehenbiziko mobilizazioan gerlara joan zirenak, heldu ziren gudulekuetara, astapen etzen bere ala hasi, baina gero beste batzuk edo 18 urteak bete zituztenak gerla hasi baino geroago, edo aste bateko ego pausaldia egitera etxera joaten zirenek gero itzultzen zirenean nolako lekua aurkitzen zuten. Azantza idatzi dut hor, bide batez ez dakit, hori azantza ipagaldean erabiltzen dugu zarata errateko. Itzulera gogorra izaten zen edo arat iristea gogorra zen. Lehen erakutsi dizuedan argazki hartako eremu hortara heltzen zirenek, lehenik trenez iristen ziren eta gero hurbiltzen ziren kamioietan, lehenik zarata ikaragarria entzuten zuten. Bigarrenik, sentitzen zuten beren oinetan luga dardarka mugitzen zela, zerekin mugitzen zen, bomben leherketekin. Etengabea zen, obusen, lehergailuen estanda. Eta horrek luga astintzen zuen, eta oinetan sentitzen zuten luga astintzen. Eta hirugarren elementua oso importantea da, usaina. Zinez, nazkagarria, okaztagarria, gora galea maten zuena, hain xuxen, lubakietara hurbildu arau eriotzaren usaina sentitzen zutelako, gorpuak edozein tokitan zeudelako, eta hildakoen gorpu horiek usteltzen ari zirela botatzen zuten usaina ez da irudikatu nahi. Ba, holako egoera batera heltzen ziren, eta are gogorragoa zen etxeko goxotasunetik bapatean halako infernu batera heltzea. Kontrastea zinez guztiz lazgarria zen. Hemen beste argazki hau Anderen bidean egina da ere, honek du izena Kaliforniako goi lautada, Plateau de Californie du izena, eremu hori ere importantea da hor bizi izan zirelako euskaldunak hilabete luzetan. Batzutan, lubakietan zeudenean, zuzenean eriotzarekin harremanetan zeuden. Beste batzuetan, ez zuten denbora guztia, pasazituzten hilabete guztiak etengabe, ez ziren egon lubakietan lehen lehoetan. Txandak egiten zituzten, eta batzutan joaten ziren gibel lehoetara, atzeko lehoetara, atxeden guneak deiditzak egunetara. Naiz eta
lehergailuak entzuten zituztenan zeuden tokitik, atxeden gune horietatik, ala ere lasaiago bizi ziren. Eta importantea da zehaztea, han Euskaldun anitz bazegoela, hain xuxen Euskal Herritik, Baionatik eta gero Euskal Herriaren ondoko beste hiri batzuetatik joan ziren soldaduak gune hartara joan ziren. Eh? Orduan Euskaldunak bai elkarretaratzen ziren, elkartzen ziren eta Euskara anitzen zuten zen eremu hartan. Atxeden momentuetan pilotan aritzen ziren edo musean aritzen ziren, ez futbolean, aipatzen zuten, frantsesak futbolean aritzen zirela, hori etzen Euskalduren gustuko kirola, zerbait bitxia bezala ikusten zuten, zerbait salbaia bezala, etzela Euskaldunena zioten. Nahikoa zuten pareta bat pilotan hasteko. Beste asko, Euskaldun asko, igandetan bereziki mezara joaten ziren, apaizak ere baziren soldaduen artean, eta apaiz horiek meza jaten zuten. Kantuz ere, aritzen ziren, euskal kantuak ematen zituzten, eta hor, nik adibidez, aipatuko nuke kantu batzuk, nola kantatzen zituzten, eta nik bat daukat orain lekugotasunen arabera buruan aipatu nahiko nukena ikusten duzu goizean, kantu guziz ezaguna, 21. mendetik beste ikuspegi batekin irakurtzen duguna edo entzuten duguna, ikusten duzu goizeanek, azkenean Sortetxea goraipatzen du, Sortetxeko bakea eta hola, hasten bagara minutu batez pentsatzen ze suposatzen duen ikusten duzu goizean kantatzeak, etxetik 1000 kilometrotan, lur eremu suntsitu batean, eriotzaren mehatxu etengabean, baldintza oso gogorretan, hotza, lokatza eta abarretan, kantu horrek beste karga bat hartzen du noski. Kontestualizatzeko pixka bat, aipatu behar da, pixka gerla hori nondik datorren. Eta gerla horren aurretik zelan egintzen Frantzian, pixka Frantziaren batasuna eraikitzeko. 1860-an eta 1861an, Alemania, garai hartan Prusiako erresuma, gerlan izan zen Frantziaren aurka. Frantzia imperio bat zen orduan, Napoleon hirugarrenaren imperioa, eta gerla hartan Frantzia izan zen galtzailea, eta galdu zuten, gerla galtzeaz aparte, galdu zuten Alsazia eta Lorrena eskualdea. Gerla hura, gertatu ondoan, Frantziaren zat izan zen traumatismo ikaragarria eta orduan gerota gehiago garatu zen frantses aberriaren kontzeptu hori. Zer zioten Euskaldunek gerla hartaz? Aipatu nahi dut bat, lehen hain xuxen ikusten duzu goizean bertso sorta aipatu dut, eta bertso horiek idatzi zituen Jamatik Elizanburuk, Sarakoa, eta hau militarra zen. Eta hain zuzen, 1860-ko gerla hartan izan zen, atxilotu zuten, eta egon zen zenbait denbora, zenbait hilabete preso Alemanian. Gerlaari buruzko bertso sorta bat ere idatzi zuen handik zenbait denboraren buruan. Nola guk egan egun Frantzia, gu ere haugen alegrantzia, ama ginian hitan heria, etxaiek hiltzat utzia, hek xurgaturik odol guzia, apal indagon eroria, xutitu bait aiz orai erria, biba, biba, Frantzia. Bertso sorta horren izena ere da, biba Frantzia. Ikusten dugu, pixka bat, Euskal kulturgintzako izen handienek ze mezu zeukaten Frantziari begira. Berrogeita hiru urte iragan ziren gerla batetik bestera, 1861-ko gerla bukatzu zenetik 1914-koa hasi zen arte, frantsesek etengabe zeukaten buruan alemanei mendekua egin behar zietela eta Alsazia Lorrena berreskuratu behar zituztela eta honekin batera Frantziaren ohorea berreskuratu behar zutela. Izan ziren, une tentsio uneak,
batetik 1879-tik hasita, hamar bat urtez, eta gero 1905-tik landa, bi estatu haien artean tensio handiak izan ziren. Baina gerlarik etzen lehertu. Dena den, Frantziak egin zuen lan handia, herritarren artean, errebantxaren edo mendekuaren mezu hori zabaltzeko. Eta 1914-ko gerlaren leherketa hori, 40 urte haietan populazioa guztiz prestatuta zegoen psikologikoki, noizbait Alemaniaren aurkako gerla bat izan entzela. Eta hori 1914-ean etorri zen. Errebantxaren edo mendekuaren prestakuntza hori ongi islatzen du Elizanbururen bertso honetako, bertso sortako beste bertso honek. Orai ikusiz agano hori ez duela hil eien kolpeak, baina goratuz doala beti ikaran daude beleak. Denborarekin agano horrek izanen ditik egun hobeak, etorriko duk bertzen orena, ezen baditik umeak. Frantses egia, laister alere, goratuko da lehen bezala, umek amari bai ekarriko belek ebatxitako egala, indar guziak bertan ezagiz nork eranen du gure ahala, frantses guziek elgar adituz jainkoak adi nezala. Segitzen dut oraino, gerla hasia intzineko garaiaz. Argazki honetan, bi argazki daude, hor ikusten dugu eskuin aldean, hau da, Jules Ferry, izeneko politikari bat, Frantziako historian, politikaren historian izena handia izan dena, iparaldean ibiltzen bazarete ikusiko duzu erri gehienetan badagola gutxienez plaza bat edo erri bat edo eskola bat Jules Ferry izenekoa. Jules Ferry hiltzenean, jandezagun ere, garai hartako eskualduna astekaria, euskarazko astekariak izenburu bezala idatzi zuela bat gutiago. Bat gutiago ez frantsesen alde zelako, baizik eta guztiz laikotasunaren alde eta erli giristinotasunaren pixuaren kontra zelako. Janberda, 1905-ean, Frantzian estatua eta eliza bereizi zirela, baina Jules Ferry izan zen urte batzuk lehenago eskola laikoa egin zuena eta eskola derrigorrezko bihurtu zuena. Derrigorrezko laikoa biztan. Eta orduan eskola kristauek galdu zituzten hainbat eskubide edo eskumen edo eta abar. Eskola laikoa besteak beste noski jendea formatzeko, jendeak irakurtzen ikastezan, jendea hori behar hori ikusi zuten, beran baita ere ikasle hoiek, aur hoiek, abegia izango zen Frantzia maitatzeko, maitarazteko eskolak funtzio handia izan zuen. Eskolak eta kirolak ere bai. Kirola izan zen prestakuntza militarra egiteko eta gero armadan are gehiago osatu zen edo gorpuztu zen Frantziarekiko atxikimendu hori. Eta hor bada kontzeptu bat, bereziki Euskal Herrian interesatzen zaiguna, agertu zena abegi handia eta abegi txikiaren kontzeptu hori. Eta hor da, adibidez esaldi bat, zenbat eta euskaldunago izan, orduan eta frantses hobeak izanen zarete. Mezua zen, euskalduna zaretelako, edo bretoiak, edo kortxikarrak, edo oksitanoak zaretelako zarete frantsesak. Frantses lugaldetasuna eraiki zuten puzle baten modura, eta ez zuten sentiarazi konkistaren ideiarik, baizik eta ez, euskaldunak frantsesak dira. Euskaldunak direlako dira frantsesak. Hori zen mezua, abegi handia eta abegi txikia, eta orduan eskola izan zen bide bat herritarrei frantziarekin ganako atxikimendua sendi arazteko. Bai.
mintza daiteke, gehiago biziki gara interesgarria da hori, mila zortziun eta larogei, mila behatzieun urte hoien artean Frantziaren batasunak sekulako aintzinamendua egin zuen. Besteak beste, erran behar da, mila zortziun eta irurugoita mehajean oraindik Frantziako lugaldeko biztanle gehienek frantsesik etzekitela. Pentsatzen dugu Euskal Herria edo Kortxika edo Bretainia izango zirela egoera horretan, baina ez Frantziako lugalde gehienean biztanleak ez ziren frantses hiztunak. Gauza hori guztiz aldatu zen 20. mende hasierarako. Eta hor eskola importantea izan zen. Hasiko gira gerla garaia aipatuko dugu orai. Zatiketak aipatu dute, Jules Ferriren hori, nola eskualdunak izenburua idatzi zuen bat gutiago Jules Ferri hiltzenean. Eskualduna, Ipar Euskal Herriko astekari euskalduna eta kristaua zen, baina bere burua guztiz Frantzian integratuta ikusten zuen. Naiz eta leia handiak, politikoki leia handiak bat zeuden Frantziaren baitan, batetik ziren laikotasunaren aldekoak eta bestetik giristinotasunaren aldekoak, errepublikanoak, monarkiaren aldekoak edo imperioaren aldekoak, bat ziren ere bakezaleak, gehienetan bereziki sindikalistak zirenak, eta gerlaren alde zirenak, baina gerla lehertu zenean zatik eta hoie guztiak izoztu ziren bat batean. Bakezaleak ere, manifestazio batzuk izan ziren, Baionan izan zen manifestazio zenbait, Maurice Elosu izan zen hor mediku bat, bakezaleen ikur Baionan, baina azkenean gelditu ziren gatazka haiek guztiak, izan ziren gatazka batzuk gerlaren aldekoen eta aurkakoen artean, Baionan berean ere, baina abuztuaren bian gerla lehertu zenean hoiek guztiak izoztu ziren, eta denek bat egin zuten Frantziarekin eta gerlarekin lehentasuna zelako Frantzia defendatzea alemanen aurka. Eta ezkertiarrek ere, naiz eta bakezaleak izan, naiz eta internazionalista, sozialista, elkartu, estatu desberdinetako ezkertiarrak, hala ere, naziotasunak gaina hartu zuen bakezaletasunaren eta sozialismoaren gainetik, eta denek bat egin zuten Frantziaren alde Alemaniaren kontra, edo beste estatuetan, Alemanian adibidez, Frantziaren kontra. Eta hemen azal bat, eskualdunaren azala, gerla lehertu zeneko astekoa, eta garbi ikusten da. Gerla aste, biba Frantzia, eta hori da astekari horren mezua. Hemen irakurriko dizuet zati bat, artikulu hortakoa. Ote da, ote ditake deus unkigarriagorik, deus bihotz altxagarriagorik, nola baita ikustea Frantziaren buru batetik bertzera, herritar guzien batasuna gerlari buruz. Ez da gutartean gehiago xuri ez gorri bere eskunderik. Oro frantses Frantzian, Euskal Herrian oro eskualdun elkajen anai. Donibane Loizunetik atajatzera ino, eta han arat azken herrietako azken mugara ino, dezagun egin guziek bat Frantziarekin. Artikulua luzeagoa da, baina dena mezu horrekin doa. Beraz, ikusteko, Euskaraz, Euskal Elizako, Eliza ordezkatzen zuten intelektual eta idazleek, ze mezu zabaltzen zuten Frantziari begira. Frantziakoak gara, frantsesak gara, eta bat egiten dugu Frantziarekin. Ego Euskal Herria aipatuko dugu pixka bat. Espainiak neutraltasunaren aldeko autua egin zuen, ez zuen aukera handirik egia jateko bera ere gerlaz batetik atera begia zelako, eta Espainian berean ere jagera desberdinak zeudelako. Zeinen alde egin, Alemaniaren alde, ala aliatuen alde, bereziki Inglaterraren alde izango litzateke. Bestetik, Frantziak bazituen aurkariak Espainian, hain zuzen Frantzia estatu laiko gisa agertzea ez baitzuten begionez ikusten. Euskal Herrian, itxura guztien arabera, bi jagera nagusi baziren abertzaleen artean. Bat ez da politikan ezaguna izan, baina azkue, aipatzeko, gehiago
alemanen aldeko gisa aurkeztu izan da. Baina baita ere, eta hori ja politikan sartzen gara, Luis Arana Goiri, Eusko Alderdi Jeltzaleko Euskadi Buru Batzarreko lehendakaria zena, Alemaniaren aldekoa zen. Hau, abertzaletasun radikalago ordezkatzen zuen, independentziaren aldekoagoa. Baina bazen beste tendentziarik ere, eta hor, aipatu behar da, zatiketa bat izan zela gero Eusko Alderdi Jeltzalean, eta beste aldekoak eta aipatzeko izen batzuk Ramon de la Sota, edo Kizkitza, Ingrazio de Arantzadi Kizkitza, haiek aliatuen aldekoak ziren gehiago. Eta beste izen bat aipatu nahiko nuke, idazle bat, Euskadi Egunkariko kazetaria zena, Kirikino, ura ere gehiago zen aliatuen alde, baina ark idatzi izan zituen testu batzu, ez zuela nahi gerlarik, alba zen, ez zuen nahi gerlan sartzerik Espainia, eta batez ere ez zuen nahi gerlan sartzea Alemaniaren alde, ark izango zuen ondorio zuzena zelako, euskaldunak, elkajen anaiak, elkajen kontra borrokan ariko zirelako, ipar Euskal Herrikoak Frantziako armadan, Alemaniaren aurka eta Ego Euskal Herrikoak Alemaniaren alde, beraz, bata bestearen kontra. Beraz, hori zen ere neutraltasunaren arrazoietariko bat, baina bistan dena beste arrazoi anitz ere bazen ekonomikoak oroz gainetik. Bueno, ze testu ingurutan, ze irizitan eta aipatzen ziren, gertatu ziren gauza horiek aipatu ondoan, sartuko naiz pixka bat gerlako gertakarietan. Mobilizazioa izan zenean, Uztailaren 31an, Baionan militarren presentzia ikaragarria zen. Hiru eguneko epean, 25.000 soldadu pasatu ziren Baionatik. Baionan bazeuden soldadu asko, soldaduzka egiten ari zirenak momentu horretan, baina deitu zituzten noski mobilizazio horretara, erreserban zeuden zeudenak ere. Soldaduzka bukatu ondoan, soldadu ohiak erreserban zeuden, behar izan ezkero, Frantziako armadarako prest egon behar zutenak. Gerlara abiatu ziren, infanterien zerrenda ez dut aipatuko, izen bat aipatu behar da, 29. garena, hori askotan irakurriko duzue edo entzunen duzue, Baionako armada, edo Frantziako armadak Baionan zeukan infanteria regimentuaren zenbakia zen 29. garena. Beraz, Euskaldun anitz, hil ziren Euskaldun anitz, 29. garenekoak ziren. Eta lehen, saionen astapenean erakutsi zidizuedan argazki horretan zeuden 29. garenekoak, Baionatik joan zirenak. Egin zuten desfile handi bat, Baionako kuarteletik tren geltokira ino. Donibane Garazin ere, izan zen alakorik, Donibane Garazin bazegoen armada unitate bat pauekoarekin lotua, 18. hori ere da beste zenbaki bat, 29. batean gogoan hartu behar duguna, 18. ere Euskaldun anitz bazelako. Trenean sartu ziren 1000 soldadu, eta zuzenean joan ziren Belgika aldera. Belgikara, hain zuzen, Alemaniak gerla hasi zenean, Belgikaren neutraltasuna urratu eta Belgika inbaditu zuelako Frantziara lehenago sartzeko. Orduan, Frantziako armadak bidali zituen soldaduak Belgikara. Bon. Belgikan gauzak ez ziren bat ere ongi joan. Soldaduak joan ziren pentsatuz eta testuetan hori ageri da. Egun gutxiren buruan etxera itzuliko zirela garaile eta Alemania guztiz lehertuta. Egun edo aste gutxi batzuen buruan, baina uda bukatu baino lehen kasu guztietan. Lehen egunak lasaiak izan ziren. Lehen hilakoak Euskaldunen aldetik abuztuaren 20an izan ziren. Abuztuaren 20an, egun hartan, Ipar Euskal Herriko 47 lagun hil ziren Belgikako mugetan. Zehazki, Goze izeneko
erri batean. Bi egun geroago, 78 euskaldun hil ziren, 22an. Eta 23an, biharamunean, 71. Zuek pentsa, gaur entzuten dugula, Lapurdiko 78 lagun hil dira, atentatu batean, edo hegazkin istripu batean, edo ez dakit zertan, pentsa ze tragedia den, ez? Gertatzen dena da, berri hoiek ez zirela heldu agorilaren 20an edo 21an ez zitzaigun heldu Euskal Herrira berri bat 78 lagun hil dira. Hoiek jakiten dira urte batzuen buruan begiratzen direnean hildakoen zerrenda guztiak banaka, noiz hil ziren. Hildakoak izan zirelako berriak ere pixkanaka etorri ziren Euskal Herrira, abuztu hortan oraindik ez. Orduko prentsan oraindik etzen agertzen hildakoak izan zirelakorik. Hildakoak jakiten ziren Ahmadak bidaltzen zuen abisua eta alkateak, herriko alkateak familiari bisita egiten zion abisatzeko beren senide bat hiltzela gerlan. Izan ziteken aita, semea, anaia, maiz hil izan dira familia bereko lagun bat baino gehiago, aipatuko ditut behar bat, pixkat geroxago, kasu zehatzago batzuk. Eta hemen dugu frentea nun kokatua zen. Hiru borobil jarri ditut hor, mapa hau Belgika ikusten dugu batetik, eta erdiko borobilean egon ziren euskaldunak denbora gehien. Goiko borobilean izan ziren lehen biziko hildakoak Belgikako muga hortan, sagaski bat izan zena, ze Alemaniak artilleria biziki indartsua zuen, eta Frantziako armadak ez zuen alakorik espero. Eta gero, hirugarren borobila, beko aldean eskuin aldera, Verdueneko gudua ere, guztiz hilgarria izan zena. Eta hemen borobil horretan dugu Anderen bidea, lehen aipatzen dizuena, hor kokatua izango litzateke, eta pixka bat urbilduta mapa, goiko bide horretan da lehen erakutsi dizuedan hori, gain bat, alemanak hor ziren, hortik dena ikusten zuten, eta behereko herri hoietan egoten ziren euskaldunak. Lubakietan aipatu behar da, ez zela bakarrik bombak jasan behar zirela, ez zela bakarrik tiroak edo lehergailuak. Lurra guztiz, argazki honek erakusten duen bezala, guztiz desegina zegoen, xeatua. Gainera, euria, hotza, putzuak non nahi, lokatza, janaria ere zen bezalakoa. Eta hortaz aparte, zorriak, ajatoiak, gaixotasunak, hori guztia jasan behar izaten zuten. Eta datu bat guztiz interesgarria aztertzen dugunean, hildakoak eta Euskal Herrikoen kasuan, hildakoen adina, 20 urtez beherako asko hil ziren gerla hartan, euskal gazte asko hil ziren. Hil ziren gazte gehienak, ez ziren hil tiroz edo bomben azpian, hil ziren gaixotasunez. Janedu, ez zirela, gazteak zirela, oraindik ia-ia umeak zirela, eta alako baldintza gogojetarako eta gaixotasunei auge egiteko ez zirela prestatuak edo oraindik indar nahiko ez zutela. Hemen Anderen bideko beste toki bat aipatu nahiko nuke eta hau da goi batean. Jandizuet helen, bazirela bi maila, bat beherago, bat gorago, eta argazki hau hartua da errepideren goiko aldetik. Eta irailaren 21an, 1914ko irailaren 21an, izan zen euskaldunentzat egunik bortitzena. Eta egun hartan, hil ziren 167 euskaldun. Euskal Herrian sortu ziren 167 lagun. Irailaren 26an, beste borroka batzuk izan ziren, eta zehazki baserri horren inguruan. Estrategikoa zen toki hori. Baserri horren kontrola zeukanak, bazeukalako beko eremu horren kontrola. Beraz, Frantziako armadaren zat, ezinbestekoa zen, alemanak hortik kanporatzea.
Bo, irail horretan guztiz borroka gogorrak izan ziren, irailaren 26an, berrogeita zazpi euskaldun hil ziren eremu horretan, eta baserria ere alemanen esku gelditu zen zenbait hilabeterako. Eta aipatu nahi dut, azaroaren 12an, 1914ko azaroaren 12an, leku horretan berean, bi lagun hil zirela, bi lagun, baino gehiago, Donibane Lohizuneko bi anai hil ziren, Pascal eta Leon Godin izeneko bi anai leku horretan hil ziren. Eta anaiak aipatzen ditudanean, kasualitate batzuk egiten dute, beste anai batzuk ere hil izan direla, egun berean, ez beti leku berean. Kasualitate batzuk badira. Kasu guztietan, etxe anitzetan, galdu dituzte seme bat baino gehiago. Bueno, baserria justu dago hortxe kokatua. Hau da, baserriaren argazki bat suntzitu ondoan, gero begeraiki zuten horregatik dago lehen hartu dudan argazki, erakutsi dizuetan argazki hori. Mendaukazue beste argazki bat ere muartakoa gerla garaian. Edo hau, gaur egungo argazki bat, euskaldunak hilabetetan zehar egon zirena, hemen erri bat bazegoen, Kran izenekoa, erri hori guztiz suntzitu zen, suntzitu zuten, eta hemen ikusten diren mendiska txiki horiek, muino txiki horiek, edo zilo horiek dira lehergailuen arrastoak. Eta horrela ikus daitezke erri izandako leku anitz. Ibiltzera joaten garenean leku horietara, astapenean ez gara bere ala konturatzen, baina bai, alako mendiska txiki batzuk bezala erliebe aski berezia da. Eta gero ikusten da, ikusten dira hor ilobi zati batzuk, edo ate zati batzuk, portale zati batzuk, edo ikusten da hor garai batez erri bat izan zela. Erri batzuk begeraiki zituzten geroztik, baina beste asko begeraiki gabe gelditu dira. Eta horrela daude gaur egun erri asko sarraskiaren lekuko. Bueno, aipatu behar da, argi gelditzen zela, gerla luzatuko zela eta luzea izanen zela. Eta hemen datu txiki bat aipatu nahiko nuke, ze bestela luzatuko nahi zanitz. Lehen hilabete horietan, Frantziako armada gogor jokatu zuela disiplina inposatzeko soldaduen artean. Eta hori izan ziren zenbait fusilatu, 500 bat hiltzera kondenatu zituzten, hain xuxen, desertore izateagatik, baina desertore kasu zehaz bat. Gudu denboran, edo guduaren erdian, ies egiteagatik, ies egitea leporatuz. Soldaduentzat gero eta gogo jagoa zen gerlan segitzea. Batez ere, egin baldin bazuten egonaldi bat beren etxean. Izaten zuten tarteka, urtean behin edo, etxera itzultzeko eskubide aste baterako edo. Eta gero berriz itzuli behar zuten. Izan ziren protesta batzuk ere horrengatik ez zutuztelako nahi bezain bat baimen eukitzen itzultzeko. Lekukotasun lazgarri batzuk badaude, adibidez soldadu zahar batena kontatu nahi dut, nola egun batzuetako baimenarekin Euskal Herrian egona zen, bosta ugena aita, eta erakusten ari zitzaion Baionako geltokian beste lagun bati, bere argazki bat, bere bosta ugen argazkia eta emaztearen argazkia. Gogorrena zitzaion ari, gerla hasi zenean, bi urte zituen bere semeak, ez zuela ezagutu aita, gerla garaian momentu batez pausa aste bat pasatzera etorri zenean. Etxekoen kontakturik ez izate hori zen gogorrena, naiz eta gutunanitz idazten zituzten. Eta beste kezka bat zeukaten soldaduek, gehienak baserritarrak baitziren, ea baserriko egoera zertan zen, baserriko lanak zertan ziren, eta horrek ere kezka handi bat zeukaten. Azkenen baserria beren jabegoa zen, beren lana zen, beren
bizipidea zen, eta horrek guztiz kezkatzen zituen. Lehen etxipenak aski laister agertu ziren, eta obeditzen ez zuten soldaduaren kasuak ere agertu ziren. 2500 euskaldunez, 2500 soldadu kondenatu zituzten hiltzera uko egiteagatik edo ez obeditzeagatik, eta haietatik 670 hil zituzten. Eta horietatik bi Euskal Herrikoak ziren. Bat, Pierre Etxeberri, 1914ko urriaren 21ean fusilatu zuten. Leporatzen zioten etxaiaren aitzinean ies egitea. Zer pasa zitzaion? Hau, izpurakoa zen sortzez eta lasan bizi zen, Donibane Garazitik hurbil. Egan behar da, 1909an izan zela soldadu, baina hiru hilabetez egon zen soldadu euskan, eta gero ies egin zuen, eta desektore izan zen. Hala ere, gerla lehertu, baino hilabete pare bat lehenago, itzuli zen armadara, eta armadan integratu zen. Ze pasa zitzaion, irailaren hiruan, han baso batean, sekulako bombardaketa jasan zuen, galduta ibili zen, noraezean ibili zen, eta pasa zituen ordu batzuk galduta, han basoan, eta biharamun goizean aurkitu zuen komisaldegi bat, ara joan zen, eta zein zutenan, atxilotu zuten, gudu erditik ies egitea leporatuz. Eta beraz postua abandonatzea leporatuz. Hiltzera kondenatu zuten eta hil zuten. 25 urte zituen. Beste kasu bat ere bazen, Baionako batena, ura ere antzeko kasu batekin kondenatu zuten hiltzera, garai berdintsuan, eta haren kasuan haren aitak idatzi zuen kritikatuz haren semeak ez zuela inoiz armadara joan behar izan, joate beharrik izan, joan behar izan osasun mentalen gatik. Ez barkatua izan behar zitzaiola armadara joatea. Hain zuzen, denak deitu zituzten gerlara, baina osasun arazoak zituztenak ez ziren gerlara joan astapenagatan. Baina, batzuk ematen duenez, ala ere joan ziren. Hortaz aparte, aipatu behar da, desertoren kasua. Euskal Herriko soldaduek bestek baino askoz errazago zuten ies egitea behin Euskal Herrian zirela. Gerlan zeudenean ez zuten ies egiten. Baina etortzen zirenean, baimen egun horietan, hainbatek erabaki zuten mendia zeharkatzea eta Nafarroara joatea, Nafarroa antxe berean zutelako. Antzeko kasua gertatu dira Pirineo guztian ere. Ez da Euskaldunen berezitasuna desertore izatea. Hala ere, aipatu behar da, desertoreak baino askoz intsumitu gehiago zegoela Euskal Herrian. Aipatuko du pixka bat diferentzia. Dena den, desertoreko puru ere handia da. Frantziako bataz bestekoa soldaduen 1/1 terredikoa da desertoreena. Pirineoetakoa 1/4. Eta Pirineo beheretako, hau da, Ipar Euskal Herria hartzen duen departamentuko desertore kopurua, 117-koa. Desertore eta intsumituen kopurua, biak hartuta. Departamentuan ala ere, desertoreak 948 izan ziren, eta intsumituak 14,345. Zer dira intsumituak? Intsumituak edo intsumisoak dira soldaduskara agertu ez zirenak. Baina ez 1914ean. Baizik eta 1910ean, 1910ean edo 1890ean edo soldaduskara agertu ez zirenak. Horietatik gehienak ez ziren joan soldaduskara emigratu zutelako. Eta gehienak ozeanoz bestaldean zeudelako. Orduan, ea emigratu zuten soldaduskara ez joateagatik, ala soldaduskara ez ziren joan emigratzen zutelako, hori beste kontu bada, benen itxura gurezien arabera emigrazioa aztertu dutenek eta diote, emigrazioa garaia hartan guztiz zabaldua zen fenomeno bat zen,
Ipar Euskal Herrian hasteko, eta haiek joan ziren Ameriketara, soldaduzkara joan baino lehen. Eta haiek guztiak intsumiso gisa deklaratuak dira, ez ziren gerlara joan, eta batzuk, adibidez, kasu bat berri entzuna dut, Argentinako Pampako zelaietan guztiz bakartuta zegoen bat, noizbait itzuli zen Euskal Herrira, gerla bukatu ondoan, urte batzuen buruan, eta atxilotu zuten hain zuzen intsumitua izateagatik, baina hark, ez zuen sekula jakin, gerla izan zenik ere Europan. Ikusten ze isolatua bizi zen. Egia den, ala leyenda bat den hori, ez dakit benon, hori da iritsi zaigun bertsioa. Aipatu behar da, desertoren kasuan, zenbait eremu, batez ere, desertore askotakoak zirela. Desertore eta intsumituak. Eta horiek dira mendialdeko eremuak. Eta pare bat aipatzeko, Bizpairu aipatzeko, Itxasu, Sara, eta Oroz gainetik Baigorri eta Baigorri inguruko herriak. Aldude eta Urepele hartzen badira adibidez, gerlara joan zirenak baino askoz gehiago dira gerlara joan ez zirenak. Bueno, Frantziako barne ministroak bat zituen kezkak Euskal Herriko desertore kasuekin, eta paueko, ez, mauleko subprefetak ere bai, eta neugriak hartu behar zirela desertoren kontra edo desertorerik ez izateko, Euskal Herriko soldaduei ez zizaiela baimenik eman behar gerlatik egun batzutarako etxera itzultzeko, edo denak Marokora bidali behar zirela, edo bon, hor bazeuden zenbait gauza. Hala ere, desertoren pixua handia baldin bazen ere, batetik horrezta ikusi behar kontzientzia politikorik edo bakezaletasunik edo Frantziarekiko aierkunderik, hor zen sufrikario ikaragarriak erlan, mendia hortxe, iesbidea hortxe, eta horiek dira arrazoinak gizartean sekulako zatiketa eragin zuen desertoren kasuak. Sekulako zatiketa, pentsa, batzuen etxeetan galdu zituzten senideak, eta ez zuten bat ere begionez ikusten ondoko etxeko seme bat desertore izatea. Eta horren zatiketa gizartean berean bazen. Eta lehen aipatu dudan eskualduna astekariak adibidez, ozen kritikatzen zuen, salatzen zuen desertoren kasua. Eta zinez, dei bat egiten zuen ez joateko desertore. Desertore zirenei dei egiten zien itzultzeko armadara. Eta Oroz gainetik azpimarratu nahi zuten ideia zen, baditugu desertoreak, baina soldadu gehienak guztiz soldadu eredugarriak dira. Nolakoa zen bizitza Ipar Euskal Herrian, hasteko gerla garaian. Milaka lagun etorri ziren Baionara, naiz eta gizon asko gerlan izan, milaka lagun ere etorri ziren. Batzuk, zaurituak, itzuli ziren, sendatzera, batzuk ez ziren sendatu gerlara itzultzeko moduan, askok galdu zutelako beso bat, hanka bat, bi hanka, aurpegi erdia, sekulako sarraskiak izan ziren, hoiek itzuli ziren, eta ospitaleak montatu ziren, Baionan, bai ospitalean, eskolak bihurtu ziren ospitale, eta zeuden toki guztiak bihurtu ziren ospitale. Bestetik, iritsi ziren ere, Belgikatik errefusiatuak, jandizuet lehen, nola Alemania Belgikan sartu zen indarrez, neutraltasuna hautsiz, Belgikako ehunka errefusiatu ere etorri ziren Baionara, eta Baionan egin zieten 5.000 errefusiaturi ajera eta aterbea egin zuten. Hala ere, gauzak bitxi batzuk ere badaude, ez? Elkartasun hori, bai zaurituak hartatzeko, hori azkenen gizarte antolatu behar zen, etortzen ziren zauritu eta errefusiatu horiei guztiei behar zituzten hartak eskaintzeko, baina gauza ziniko batzuk ere baziren, zinismo pixka bat ere bazen. Adibidez, jantzi garbitegi batzuek,
baliatu zuten aukera iragarki batzuk egiteko, dolutan zirenen ajopak saltzen zituztela, edo dolu momenturako materiala 12 ordutan prest ezartzen zutela abisatzeko. Hori zinismo ikaragarria da, baina egia da, dolu asko bazela momentu hartan, eta dolua ere agertu behar zela. Eta besteek, aseguru etxeek eta ere eskaintzen zituzten tarifa berezi batzuk soldaduei, gerlara joaten ziren soldaduei. Beraz, hor, bazegoen baita ere negoziorako aukera bat. Ekonomikoki, Ipar Euskal Herriko etxetan emazteak, aurrak eta zaharrak baizik ez ziren gelditzen. Eta gizon, gelditzen ziren gizonak ziren gaixo zeudenak edo elbajituta zeudenak. Beraz, jende hoien esku gelditu zen etxeko lan guztien, baserriko lan guztien ardura eta zama. Emazteak aritu ziren baserriko lanetan, belaja eta garia mozten, biltzen, bizkar gainean eramaten, lan gogorrak ziren, baina egin zituzten aukera. Baserrietan dirua sartu behar zenez, lan horiek egin behar ziren, lehen dik zituzten zorrak ordaintzeko, familia azteko, eta gerran zegoen senideari diru pixka bat bidaltzeko. Orduan, gaur egun bezala, baserriak, etxaldeak, familia mailakoak ziren, eta auzolanak leku importantea izan zuen, ean baserriek elkar lagundu zuten, Ipar Euskal Herri barnekaldean lanak, azkenean gaur egun nungo makinak ez ziren existitzen orduan, Bai, aldiz jantzia, iparaldean, aipatu behar da, gerlara joaten ziren soldaduek, maiz idazten zituzten gutunetan, aipatzen zuten zer ikusten zuten, eta batez ere nolako baserria, nolako nekazaritza ikusten zuten, eta ze lan teknika, ze usta, eta abar. Eta ez ziren guztiz berdinak, Ipar Euskal Herriko laborantza atzeratuagoa zen, Frantzia iparaldekoarekin konparatuta. Hortaz aparte, beren emaztei idazten zieten baserriko lanak nola egin laguntzeko. Gero, bazen joera bat ere azpimarratzeko, eta hori garai hartako prentsan, Apaizek eta abar, Ipar Euskal Herriko jendea besteak beno langileagoa zela, guztiz langile ona zela. Eta soldaduak ere bai, eta soldaduak langile on gisa soldadu onak ere zirela. Baionan segituko dugu, aipatu behar da ere gerla garaian, askotan aipatzen dugu lurreko gudu hori, eta Verdun, Amanderen bidea eta abar, baina itxasoan ere izan zen gerla. Itxasoaren kontrola ere guztiz importantea izan zen, eta alemanek, urpeko gerla abiatua zuten, egiten zuten, gerota intentsiboagoa zen gainera urpeko gerla hori 1916-tik aukera, eta bereziki erabatekoa 1917-an. Urpekariak bazituzten, urpeko ontziak, eta haiekin bombardatzen zituzten aliatuen itxasontziak, edo herrialde neutroetako merkatalo ontziak, edo ajantzalen ontziak. Eta behin, bombardatu zuten Baionako lantegi bat, Baionako aturriko burdinola, izena Forge de la Dur du, 9 obus bota zituzten 1917-ko otsailaren 12-an, arratsaldeko 5-etan. Bi langile hil ziren, Jean Dupuy eta Jean Petrin, eta beste bi langile larri zauritu ziren, eta beste langile andana bat zauritu ziren zauri arinagoekin. Beste ondorio bat ere izan zuen gerlak zeharkako aldi honetan, bai Angelun bazegoen bolborategi bat, lehergailuak ekoizten zituen bolborategi bat, eta han leherketa bat izan zen, behin, istripuzkoa izan zen, 5 langile larri zauritu ziren. Eta Hego Euskal Herrira etorriko gara, Bizkaira bereziki, eta hor, guztiz beste egoera bat zen, Bizkaiko enpresak urrezko garaia izan zuten, Europako beste zatiak gerlan zeuden garaian. 1915 arte, enpresa horiek urtean, 5 eta 50 milioi pezeta bitarteko kapitala inbertitzen zuten. 1917-an, 164
milioi pesetakoa izan zen inbertitutakoa, eta 1918an, 427 milioiko kapitala inbertitu zuten. Garapen hori, bereziki, bankuen sektorean nabaritu zen, bankuen etekinak bikoiztu ziren 1918an eta hirukoiztu ziren 1919an. Garapena ikaragarri izan zen siderurgian, 1914-tik 1916-ra produkzioaren balioa hirukoiztu baitzen, baina etekin handiena dudarik gabe atera zuen sektorea ontziolen sektorea izan zen itsasgarraioan eta ontzigintzan. Hain zuzen, nazioarteko garraioaren eskaeraren eta eskaintzaren arteko desorekaren eraginez, itsas trafikoko linea erregularen aldaketen ondorioz, aldaketa horiek guztiek sekulako aukera eskaini zioten Bizkaiko enpresei. Alemaniako ontziek eta urpekariek ingelesen merkantzia ontzi batzuk suntsitu zituzten, eta honekin batera, merkantziak tonaka eta tonaka merkantzia desagertu ziren. Horren eraginez, Espainia neutroa izanik, bere itsas garraioko etekinak hasi ziren 150 eta 170 bitartean. Etekin likidoak, ekonomiako kontzeptuetan ez gara garatuko anitz, baina proportzio batzuk aipatzeko, ze ikusgarriak ziren ikusteko, 1910-ean baino 2729 handiagoak izan ziren 1916-an. Garapena zen ikaragarria, zinez ikaragarria. Eta Espainiako datuak aipatzen direnean, noski datu bilketa horietan Euskal Herriare sartzen da, baina batez ere Espainiako batazbesteko horren igoera Bilbon, Bilboko merkatua, portuari esker izan zen. Beraz, bereziki aberastu zena Bizkaia eta Hego Euskal Herria izan ziren. Konpainia handiena, Sota Iaznar konpainia zen, urtean 2 milioi terdi pezetako etekina lortzetik, 35 milioi pezetako etekina lortzera igaro zen enpresa hori. Gerlak iraun zuen garai horretan. Enaiz hainbeste luzatuko gaineratekoekin, horre politikan ere izan zituen zenbait ondorio, eta abertzaletasuna ere garatu zen hor, baita Katalunian ere, eta hor badago zerga kontu bat, zergak Espainiako aurrekontu ministroak zerga batzuk ezagin nahi zituen, eta hor Euskal Herrian eta Katalunian izan ziren zenbait zerga horien kontrako ahots batzuk. Euskal Herritik aterata itzuliko gara begiro frontera, gerla izan zen tokira. Soldaduek, naiz eta oraindik Verdunen ez izan, entzuten zuten oihartzunak iristen zitzaizkien, kasu honetan ez oihartzunak, bomben oihartzunak, baina solasak heltzen ziren Verdunen zerbait oso larri gertatzen ari zela. Eta Euskaldunen txanda ere izan zen Verdunera joateko 1916-an. Ikaratuta zeuden han gertatzen ari zenarekin, baina bazekiten joan behar izanen zutela. Sarraskia ikaragarria izan zen. Hildakoak ere egunero sekulako hildako pila. Hala ere jan behar da hildako kopuru handiena gerlaren lehen 2 hilabetetan izan zela. Orduan sekulako hildako kopuruak izan ziren. Verdunen ere hildako asko izan zen, baina momentu hiltzaileak gerla hiltzaileenak gerla astapenean izan ziren. Bueno, Euskal Eskualdunako korrespondsal bat, soldadu bat, apaiza, idazlea, Euskaldunara gutunak idazten zituena, Jean Elizalde zerbitzari zen, eta hark bidali zuen kronika biziki unkigarri bat Verduneko gudutik itzuli zenean. Herri batetik pasatu zen lehen, ikusi duzu argazki bat nola herri bat suntzitua, herri baten aztarnak ere ziren agerian,
egi suntzitu batetik pasatu zen. Eta hor, hausia idatzi zuen. Enuke ahatik juramentu egin nahi batzuek eta bertzek ez dutela beren logozoan ametsik egiten. Nahita ez noizbait gogorat etorri behar dute Verdunen ikusi ditugunek. Lurra, ala, itzulia, iraulia hainbertze ere mutan, non begiak heda ahala ez baitute belar ondo bat ikusten. Oianak ala sirtxikatuak non dudatzen baituzu sekulan arbola ondo bat ere izan den han. Erriskak eta erriak hala erroz gora emanak non arrimeta bat baizik ezpaita gehiago ageri etxe orde. Baina gure ametxetan gehienik ikusiko duguna naski hause da. Fleuri deitzen zuten erriska xuri polit batean, Duomon delakotik hurbil, emazteki gaztesko bat jarria, hamar bat hilabetetako aurra besoetan, hila, eta urruntxago bigizon zahar elkarri lotuak eskua eskuan adio errateko bezala, hilak hekere, ez olakoak ez ditazke ahantz. Gaur egun ez da deus gelditzen, Fleuri izan zen erri hartan, zuaitz batzuk, landatu zituzten omenaldi gisa, eta handik 200 metrora museo bat eraiki zuten gerlari buruz. Ogelakoak eta gauza gogorragoak ere ikusi bide zituzten Euskal Herriko soldaduek eta gaineratekoek ere gerlak irauntzuen denbora horretan guztian. Laburki aipatuko dut ez gehiegi luzatzeko, baina gero berriz itzuli ziren euskaldunak astapeneko leku hartara, Anderen bide hartara, eta 1917an gudu latzak izan ziren, eta orduan hasi ziren lehen altxamendu handi batzuk eremu hartan, soldaduek momentu batean ez zuten onartu aginduari jarraitzea, jaten zuten ezkoaz hiltzera alferrik. Bidaltzen zituzten gudukatzera alemanen aurka, ehunka hildako, eta 5 metro zaintzinatzeko, 200 metro zaintzinatzeko, ez dare, eta gero biharamunen berriz gibelera egiteko, etengabe gerlaren dinamika hori izan zen. Aintzinatu, 10 metro zirabazi, eta gibeletu, eta abar. Eta hor da, soldatu batzuk erantzuden, ez ez. Alferrik hiltzera, ez zirela joanen. Zeintzuten, eta hor duan izan ziren zenbait hiltzera kondenatu zituzten, baina gero azkenean estrategia aldatu zuten, eta Frantziako armadan izan ziren zenbait aldaketa, NSX-tasun horietan sartuko. Euskaldunak ere antziren, baina euskaldunen artean etzen altxamendurik izan, etzen armadara joateari uko egin zionik, edo gudura joateari uko egin zionik ez omentzen izan. Iringarria aipatu markatu. Aipatu behar da, Euskal Herriko idazleentzat, apaizentzat eta abarren eskualduna aipatu dutana, beti erakutsi nahi zutela soldadu euskaldunak eredugarriak zirela. Aipatzen zuten etengabe ze balentria egiten zuten Euskal Herriko soldaduek, eta hemen adibide batzuk irakurriko dizkizuet. Mitraiusekin hasten dire frantsesak, baina una non bet-betan obus ikaragarri batek pojoskatu dituen frantses guztiak bat salbu. Unek anaia aldean baitzuen hil zaio ura ere. Burua galdu behar du naski, bat ere. Minari gogor egiten dio mitraiusari lotzen eta etsaiak hurbilduak baitziren, azkeneraino erretzen. Eta frantsesek hartu lurra atxiki zuten soldadu bati esker. Eskualduna oraino, laje soroaja. Hoja, hiru soldadu eder gure egitajak. Milaka eta milaka badire olakoak gure armadetan. Nola nauzue beraz alemanak lotxa dezan frantsesak? Datorzila Infernuko debru guziekin nahi badute, tank edo bertze edozoin tresnetan sarturik, debaldetan dute. Hora hemen, aipu bat erakusteko nola gogoratzen dituzten euskaldunak eta
jatea garaipen oso bat euskaldun bati esker dela, orain beste bat. Hiri hartu jutirena, hau eskualdunako zuzendaria izan zen. Ororen buruan zertxu entzunik nagon soldadu onbaren ahotik, zagozte bea. Batetarik badukezue ororen izaria. Ondak ele galdatu diotanean, ja gerlan izana egona han luzaz, beso bat moztekotan ukanik, orai sendo, berriz gerlarat lehen aldian beze nekez joanen denez ala egeskiago, iardetxi daut ez tiki, baina finki. Diote anitz biziki nekez doazila bigajenean. Ni ez, eta bertze asko enekin. Lehen aldian ezkinakien zerigin hau den. Orai ba, gu auk hil alabizi, etxaiea garaituko duela Frantziak bere lagunekin badakigu. Hortan da guzia. Nork ejanen daut olako soldadoa, ez dela soldado ona. Jean Saint-Pierren beste aipu bat, orai. Guzien artean bat badugu hemen aipu berezi bat merezi duena. Eskualegiari men on handia ekarriko baitio. Nork ez du ezagutzen Xikito Kanboak pilotari gaitz ura. Ba gerlaria ere. Egun autarik batez zenbait soldadok beren lagunak galdu dituzte. Lagunetarik urrun egoiteko memento txaga etxaia hurbiltzearekin. Baina nork mentura laguntzak eta. Balak heldu dire barazuza bezen usu. Han baitzen gure Xikito ura badoa, ximistaren pare, lasterka firurikan doa zinbalek lotxatu gabe. Biba Xikito, hire egintzak Espainiarat pasatu delako pilotariarena baliotik. Eta jainkoak nahi badu, gerla ondoan itzuladin egirat oroituko gituk plazetan, hi sahisko ikustearekin. Biba Frantzia, biba Euskal Herria, barkatu. Urrengo zatia ez dut pasatu. Nego ze pixka bat irakurri hau. Bilana, balorazioa egiteko, gerra bukaerara heltzen ari gara, eta horrekin laizteak bukatuko duten aurkezpena. Dudarik gabe, kopuru aldetik, hil kopuru handiena Alemaniak izan zuen. Ia 2 milioi aleman soldadu hil ziren gerla hartan. Errusiarrak ere hilan itzukan zuten, ia 2 milioi, milioi bat eta 85 milioi bat eta 850 mila lagun hil ziren, Austria-Hungarian 1,5 milioi, Frantzian 1,000,000 eta 375 mila pertsona soldaduetan. Beste estatuak kopuru txikiagoetan ziren. Hala ere, naiz eta Alemaniak galdu zuen herritar gehien, Serbia izan zen benetan sekulako sarraskia jasan izan zuena, datu batzuen arabera biztanlegoaren laurdena galdu zuelako Serbiak. Errumaniak aldiz populazioaren 90% galdu zuen. Frantziak galdu zuen biztanlegoaren 104% orotara, eta soldaduen artean 103,3. Hau da, soldaduak bakarrik kontuan hartuta biztanleen 103,3. Soldaduen artean aldiz, Frantziako hildakoak ziren soldaduen 116,7. Datu horiek aipaturik Euskal Herrira egingo dugu zera. Euskal Herriko datuak, hemen zenbaki bat ematen dut, 5,112 euskaldun, ilegio hau ere dago Anderen gunean dago ilegio hau, eta 2,000 badaude, eta 2,000 asko euskaldunenak, euskaldun abizenetakoak dira. 5,112, baina gehiago izan ziren. Jamea da, gehiago izan zirela. Ze datu zehatzagoak begiratuta, 6,000 ere hel daiteke Euskal Herriko hildakoen kopurua. Hor sartzen dira 6,000 hoietan Euskal Herrian sortutakoak edo Euskal Herritik kanpo sortutakoak, baina Euskal Herrian bizi izan ziren. Kasu guztietan 5,300 bat dira, gaur egungo kontaketen arabera, Euskal Herrian sortutako hildakoak. Eta hoietatik 63 Ego Euskal Herrikoak sortzez. Gerla egin zutenak.
ba, izan zirelako batzuk atzerritarren legion engaiatu zirenak, voluntario gisa joan zirenak, bakar batzuk, eta beste batzuk nahiz eta hegoaldekoak sortzez izan, behar gazte denboran edo ahu denboran, Ipar Euskal Herrira edo Frantziara bizitzera joan zirenak. Eta bukatuko dut hildakoen kontu horrekin, eta importantea dena, gerla baino lehen aipatu dizuet nola berri txikia, berri handia, Frantziaren ganako atxikimendu hori, teorikoa zen hori guztia, gerlak bapatean fizikoki lotu zituen Euskaldunak Frantziarekin hil zirelako, edo beso bat galdu zutelako, edo hanka bat galdu zutelako, edo aurpegia desitxuratua zutelako. Etengabeko mezua zen prentsarena, agintariena eta abar, jende horiek guztiek ajo egon behar zutela, Frantziaren alde hil zirelako edo Frantziaren alde zauritu zirelako. Eta Frantziaren alde diodanean, eskualdunak berak ojela idazten zuen. Bizia eman diote jainkoari beren egiarentzat. Egiarentzat hil dira. Bai? Ez da gauza bera egatea Frantziaren zat hildira edo egiaren zat hildira. Euskaldunek, euskaldunez egaten zuten egiaren zat hildira. Beren egiaren zat edo beren abegiaren zat hildira. Eta orduan lotzen dira gehiago, are gehiago odolaren bitartez Frantziarekin. Etxai komuna, alemana, eta denek bat egin zuten lau urtez etxai komunogen aurka eta garesti ordaindu zuten. Gainera, aipatu behar da, haientzat alemanak zirela barbaroak eta Frantzia zela zibilizazioa eta etengabe lau urte horietan zehar eta gerla hasi baino lehenagoko urteetan zehar ere etengabe hori zen mezua. Frantzia zen zibilizazioaren ordezkaria eta Alemania zen alemanak animalitzat jotzen zituzten barbaroak kasu oberenean eta otsoak animaliak kasu txarrenean. Eta gero bada beste elementu bat, gerla bukatu ondoan garatu zena, eta lehen ikusi duzu argazki batean obelisko bat, ez? Gogoratzen zarete. Obelisko hori da monumentu bat, Anderen bidean eraikia hori ere, euskaldunen monumentua du izena, frantsesezkoa du izena, eta hor da, gerla garaian, han gerla egin zuten euskal soldaduen ohorez egindako monumentu bat. Ipar Euskal Herriko hautetxiek edo herriko etxeek diruztatu zutena eta haien ekimenez eraiki zena. Hilen monumentuak daude herri guztietan eta hilen monumentuek funtzio biziki importantea dute eta esaldi batean laburbiltzen aleginduko naiz funtzio hori. Zergatik dira hilen monumentuak herrietako plazetan, eliza intzinean askotan. Lotura egiteko egiaren eta nazioaren artean. Hilen monument, hil guztien izenak Parisko monumentu batean balira, Parisen izango lirateke. Edo gerla izan den lekuetan balira, hemendik 100 kilometrotan izango lirateke. Baina hilen izen horiek, eliza intzinean, erriko plazan ezagiz, etengabe, batetik egiarekiko hurbiltasun hori etengabe egi hori lotzen da Frantziarekin. Ulertzen duzu egan nahi dudana, ez? Egi hori, egi horrek egin duen sakrifizioa Frantziaren alde denbora guztia begien aurrean daukate egi hortako biztanleek. Eta horrek beti lotzen ditu Frantziarekin. Hildira abegiaren zat edo hildira Frantziaren zat, ez? Leku batzutan idatzia da mort pour la France, eta beste batzutan mort pour la patrie. Eta hori gehitzen badizkiogu, urtero ospatzen diren omenaldiak gerlaren bukaeraren aitzakian, edo gudari hoiek jaso dituzten sariak, edo alargunek, edo zaurituek jaso dituzten pentsioak, mekanismo oso bat sortu zen gero gerlatik landa Frantziarekiko lotura hori sendo mantentzeko.
eta horrekin bukatu duten gaurko aurkezpena, galderak baldin badira, gogotik erantzunen dietzuen galderei. Noizbait irakurri nun, Bretoien kasuan afusilimentu batzuk izan zitezkela ordenak eman eta frantsesez ekitilako orden horiek ulertu ezinik ba, hanka edo aldrebes egin zutelako. Eta hori nolabait dokumentatuta da hola. Euskaldunen artean olako adibiderik frogarik edo idatzirik badaute dagoen baldakizu. Nik dakidala, fusilotutako bi kasuak dira lehen aipatu ditudan horiek, eta ez da kasu hori. Eta hango kaosaren erdian galduta ibili zirelako. Baina nik ere gauza horiek entzun edo irakurri izan ditut, ez? Gero, beti gauza asko idatzi da, ejan da, eta kontrakoa ere bai, eta zaila da, jakitea gauza horietan, baina bai, hori ere aipatu izan da. Bretoien kasuan ere jan izan da beste tokietan baino garestiago ordaindu izan dutela bretoiek gerla hori. Eta eramaten zituztela lehen lehoetara Frantziako kolonietako kideak edo bretoiak edo euskaldunak eta bar lehen lehoetan egoten zirela. Lehen lehoetan egoten ziren askotan ere baserritarrak edo langile kualifikaziorik formakuntza eskolarik ez zutenak eta bajere hori ere idatzi izan da. Aipatu duzu desertzioa eta insumisioaren kasuan ez dala bereziki Euskal Herriko berezitasun bat. Alegia, hori dokumentatuta dago Frantziako gainerako mugetan, proportzio beretsuan, edo soilik Pirineoetako kontu bat bezala agertzen da? Pirineoetako kontua da, Euskal Herria dena den kopuru handiak dituena, Katalunia ere bai, baditu kopuru handiak Kataluniak. Gero beste mugetan kontua da Italiarekiko mugan Italia ere gerlan zegoela. Eta Alemaniareko mugan zer esanik ez. Orduan desertore izateko aukera bakarra zen Pirineoak zeharkatzea. Ez dakit hasieran esan duzun, berandu xamarre sartu nahi zelako, aipatu duzu 6.000 euskaldun hilak izan litezkela, desertoreak ere azkenean 14.000, 16.000 edo uste dut aipatu duzula hor, bueno, zeakin, zenbat soldadu izan ziren euskaldun, eta zenbat zauritu? Soldaduak zehazki zenbat izan ziren, zenbatu gabe dago. Badago alako, egin dezakegu alako estimazio bat 25.000-25.000 bitartean. Hori baldin bada zenbakia soldaduen arteko heriotza tasa Frantziako bataz bestekoa baino asko handiagoa izango litzateke. 125-125 bitartean. Datu bat hildakoen adinari begiratuta aipatu nahiko nuke, eta hor ere, Frantziako batazbestekoetatik guztiz desberdina da. Egia da, batazbeste Frantziako soldadu gehiago, Frantzian soldaduen artean hiltze tasa Euskal Herrikoena baino handiagoa zela, baina 28 urtetik beherakoen artean, askoz tasa handiagoa da Euskal Herriko soldaduena Frantziakoena baino. Gain nahi du,
gazten artean izan zen benetako sarraskia Euskal Herrite joan dago soldaduen artean. Esan duzu Frantzia etzala hain frantsesa eta 19. mendeko bukaerako datu bat aipatu duzu. Ez dakit orduan Ipar Euskal Herria ez dakit ere bat euskalduna zen edo pentsatzen dut kostaldea behar bada, ez? Deseu euskalduntze prozesuaren, beraz iparaldeko deseu euskalduntze prozesuaren faktore nagusia astapenak, gerra hundia izan dela uste duzu, edo lehendi bazetoren zerbait, esan nahi dute, ez dakit hori nola ikusten duzun deseu euskalduntze prozesuaren astapena, astapentzat jar daiteke, fingatu daiteke, gerra hundia, aurretik ere bazetoren zerbait, edo ez dakit aberria hundia, aberri txikia, hoien arteko zehori harreman horiek nola ikusten dituzu? Zaila da jakitea ze pasako zen gerla ezpalitz, gerlarik ezpalitz izan, edo alderantziz izan malitz gerra zibil bat Frantzian, ez dakigu. Kontua da, hasi lehenago hasi zela, gerra beno lehen hasi zela, ejan daitek ere Frantziako iraultzatik hasi zirela lehenbiziko aleginak, baina 1880 arte ez zutela benetan indarrik egin frantseste eta ondorioz deseuskalduntze prozesu horretan. Baina hasi eta garatu 19. mende bukaera hortan garatu zen. Faktore bat da eskola, beste faktore bat da ere hiritartzea. Hiritartzearekin batera uko egiten zitzaion hizkuntzari mespretsuz edo hartzen zelako hizkuntza hori. Eta horrek segitu du beste 100 urtez filosofia horrek, ez? Gerla izan da katalizatzaile bat, azelera gailu bat, memento guztiz bortitz bat hori bizkortu zuena, baina ez inundik ere lehen faktorea, eta ez eta ere bakaja, eta ez da ere azkena. Eskerrik asko.